Eta gurekin baitere gaurkoan Fernando Ambustegi, EH Bilduko zerrendaburua. Fernando Ambustegi goni naiz, Baztango EH Bilduren alkategaia. EH Bildu aspalditik lanean nahi den alderdie da, eta erakutsi du azken 12 urtetan, Baztango udaletxean alkatetzan egonta, Baztandarren hobe beharrez aritzen dela, eta guk ere halaxen segitzeko asmoa dugu. Proiektu sendoa da, EH Bildu, alderdi sendoa, errotua, gibeletik ere jende honitzen babesa duena, eta halaxen ikusi da azken urteoketan. Funtsean, Baztan maite dutelako aurkeztu dut nere burue, eta ez nerea bakarrik, izan ere, EH Bildu talde bat da, zerrenda bat osatu dugu udalerako, eta zerrenda hortan aurkezteko aintzinet pausue eman dugun guztiek ez, Baztan maite dugulako eman dugu pausue. Nahiko gauza nabarmena ematen du, ez? Baztan maite dugulako aurkeztea, baina behar bada nabardurak ere badaude, ez? Mendez mende, gaur ezagutzen dugun Baztan zaindu dute, gure arbasoek, ez? Eta, guk hurbilago, gure aitatxe amatxiek, gure aite eta amek ere, lan handie indute urtez urte, gaur egun zauntzen dugun Baztan dagoen bezala mantentzeko. Eta guk hoixen egin nahi dugu, Baztan maitatuz, Baztan hobe bat eraikiz, gure seme-alabek, bilobek, etorkizunean ere, Baztanekin eta Baztanez gozatzeko aukera izan dezaten, bere aberastasun guziekin, ez? Gainera, erranen dugu, zerke bulkatu gaitu, konpromisoak, dudik gabe, Baztanekiko konpromisoak, eta gure aitzinetik lan egin dutenekiko errespetuak eta miresmenak. EH Bildu erran bezalaxe, aspalditik lanean nahi den alderdi bat dugu, alderdi progresista, Baztan justuago, sozialki justuago eta iraunkorrago baten alde lanean ari dena, inklusiboagoa, berdinzaleagoa, eta egunez egun urtez urte aintzinet pausuek ematen nahi dena. Gure aintzinetik, erran bezalaxe, urte desentetan, azken 12 urtetan, erratelako Baztango udaletxean EH Bildu lanean aritu da, baina udaletxeaz gaindi ere, herrigintzan konpromisoak nabariak dira, ez? Eta guk bide hortatik jarraitu nahi dugu. Programa, luzea da, zabala da, EH Bilduk 12 urte hauetan ezagutza handie izan du, Baztanena, orokorrean, azken 12 urtetan gauza unitz indire, eta batez ere Baztani buruzko ezagutzan areagotu du EH Bilduk, eta Baztanek, ez? Hortaz, orain arteko bidearekin jarraitzea da, gure erronka nagusia, orain arte lanean aritu da EH Bildu alkatetzatik, eta pausu handiek eman dire, batzutan kostatzen da pausuak ematea, baina pausu txikiak izanagatik sendoak ere izan dira, ez? Erran bezala, Baztan sozialki justuago eta iraunkorrago bateruntz. Bide hortan, gure programan, edo hemendik egun gutxira etxez-etxe Baztandarrek jasoko duten programan kontu desberdinak ageri dira, ezin dena aipatu, ez delako kabitzen, baina geroko puntuetan ere, geroko galderetan eta nabarmenduko ditugu bertze egitasmoak haunitz direlako. Baina behar bada programan nabarmentzen dena, hala uste dugulako egin behar dela, zaintza da, ez? Adinekoen zaintza batez ere, ez? Jakina da, zorionez, gero eta hobe, bizi garela, Euskal Herrian oroar, eta Baztanen ere, eta jendearen bizitxaropena handitzen ari dela. Horrek, adineko persona gehiago izatea ekartzen du, eta Baztanen kasuan, Nafarroaren pare, dago gutiko ditu behiti, biztanleen 23%, 175 urtetik goitikoa da, kasi lautik bat. Hemendik urte gutxira, alaxe diote azterketek eta aurreikuspenek haunitzez gehiago izanen dira 175 urtetik goitikoak. Horrek, doike, Baztan bizie dagonez, politika biziek
eskaintzera garamatza eta bide hortan pausoak ematera. Eta pausoak ematen ari gara, jakina da, helduen legegintzaldi hontan eta pausoak emanen dira, eta aurtengo aurrekontuetan ere diru sail handi bat berezi da hortarako. Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitza berrituko da, zaintza ereduare aldatzea ahalbidetuko du horrek, pertsonetan ardazturiko zaintza eredua ezartzea ekarriko du adinekoen egoitza berritzeak, ez? Eta horrek doike bertako egoiliarrendako onurak, ez? Ekarriko du, leku gehiago izanen da, prestatuago, etorkizunera bizigarriagoa izanen da adinekoen egoitza. Erran bezala, aurtengo aurrekontuetan dagoeneko 6 milioi euroko diru sail bat bereizi da lehenbiziko fasea garatzeko, eta legegintzaldi hontan dagoeneko egikaritua egina geldituko da hori. Horrekin batera, uste dugu ez zaintzan bakarrik, bertze alor guztietan ere, bastan hobe bat eraikitzeko bidean zerbitzu publikoak indartu behar direla, eta bide hortan adinekoen egoitzara ere, beti ere, bastandarrek EH Bildu babesten badute, zaintzalanak bastan enpresa publikoaren kudeak eta ekarriko du. Ganden urtean, udalak zaintzalanak bastan enpresa publikoa sortu zuen, eta helburua etorkizunean, helduen urtetik aitzinet, berriz ere adinekoen egoitzara kudeaketa publikoa itzultzea da. Azken urteoketan enpresa pribatu baten esku egon da, eta dago, oiniken ere, kudeaketa eta jakina da, enpresa pribatuen helburua etekinak lortzea da, dirua irabaztea da. Kontuan hartu behar da, pertsonekin lan egiten dela adinekoen egoitzan, ez dira gauzak, ez dira produktuak, eta uste dugu horrekin etekina bilatzea ez dela zilegi, hori uste du EH Bilduk, eta hortaz, pertsonak eta beren zaintza jarri behar dela erdigunean. Hortaz, erran bezala, EH Bildu babestuz gero, helduen urtean 2024ko maiatzean kontratua akitzen denean, zerbitzu publikoa berrezartzea da gure asmoa. Horrek, dudik gabe, zaintzan eragin positiboa izanen zuen, gure aitatxi amatxiak hobeki zaintzea ekarriko zuen, eta ez hori bakarrik, langileengan ere eraginen zuen, beren baldintzak hobetze aldera. Gainera, adinekoen egoitza zahar berrituta ere, etxez-etxeko zerbitzua, zaintza zerbitzua hobetzea ahalbidetuko luke horrek, eta hori ere gure erronketako bat da. Gerota gehiago dira, beren etxeetan bizi nahi dutenak, biztan da, edo bizi nahi dugunok, erretiro adinean ere, eta udaletxetik hori ahalbidetzeko pausoak emanen dugu, dela etxez-etxeko janari zerbitzua erraterako, ez? Eta, konpromiso zehatzak aipatuz, etxez-etxeko zerbitzu hori, janari zerbitzu hori hobetzea da helburuetako bat. Hoxe, adinekoen egoitzari dagokionean, bertzelako pausuak ere eman nahi ditugu, eta horren berri ematen dugu gure programan, ez, erratera baterako, etxe bizitza eskubidea da, denok eduki beharreko eskubidea, baino azken urteoketan jakina da zailtasunak dituztela bastandarrek, bertze hainbat tokitan bezalaxe, etxe bizitzako sarbidea izateko, ez? Baztanen jakina da, etxe hauniz daude, 4.500 etxe bizitza inguru dago baztanen, eta etxe bizitza garai bateko etxe bizitza motan oinarritua dago, hau da, etxe bizitza haundiek eta kasu honetzetan zaharrak, ez? Datu bat, baztango etxe bizitzen 329, 1999 urte baino lehenago eraikie da, argigarria da, ez? Etxe bizitza flota edo nolabait ere errateko, nahiko zaharkitua dago, etxe sendoak dire, dudik gabe, baina haundiek ere bai, garai batean, etxea, ez, etzen bakarrik lo iteko toki bat, etxea, lantegi bat ere bazen, eta familiek haunitzaz ere haundiagokoak ziren, gaur egungo realitatea, desberdina da, bertzelakoa da, horrekin lotu datu bat, etxe bizitzen, baztango etxe bizitzen,
24an, hau da, 4 pertsona bakarra bizi da. Garai batean, dozena bat lagun aize, bizitzen ziren etxeetan, eta gaur egun errealitatea da, etxetatik 4 pertsona bakarra bizi dela, eta oso bakarrik. Bertze 29an 2 pertsona bizi dira. Orduen, jendea bizi den etxe bizitza kontuan hartuta, 53an, erdi baino gehiagotan, pertsona bat edo 2 bizi dira. Datu, erranguratsuek dire, eta horren inguruan lan egitera bulkatzen gaitu. Izan ere, etxe bizitzak badaude, 4.500 inguru, baina egia da ere, hauniz hutsek daudela, 1.200 inguru hutsek daude baztanen. Horrek, hausnarketara garamatza, eta bertze aldean, etxe bizitza hutsak daude alde batetik, baina bertze aldean jendea dago etxe bizitzetara sarbiderik gabe, arazoekin ekonomikoak haunitzetan izan ere, ez dago etxe bizitzarik alokairuan, erraterako, horre ere arazo bat aurre ikusten da, eta bide hortan ere lan egin du EH Bilduk azken urteoketan, eta bereziki azken legegintzaldi honetan, Nasugintzarekin batera, Nafarroako Gobernuko enpresa publikoarekin, alokairua sustatu nahian, eta hor ere pizgarri batzuk eskaini dira, jendeak beren etxeak alokairuan jartzeko, gero, jendeak alokairu hortara sarbidea izan dezan. Hortan lanean ari gara, eta hortan lanean segituko dugu. Bide hortan ere, Nasugintzarekin berri pozgarria da, Iruritan erraterako etxe bizitza bat erosi da, Baztango udalaren eta Nasugintzaren artean, eta Nasugintzak orain barnetik konponduko du etxe hoi, 10 bizitegi inentu alokairu publikoan ezartzeko. Bide hortan ere, bertze pausu bat Elizondoko herriarekin ematekotan gara, hortan ari gara lanean, herriko etxean ere, alokairu publikoko etxe bizitzak eskaintzeko. Etxe bizitza zaharretara itzulita, haunitzetan arazoa ekonomikoa da, batek etxe bizitza handi bat baldin badu, hoi konpontzeak diru haunitz suposatzen du, eta haunitzetan jendea gibelera gaten da, doike, ez dago dirurik, halako etxe zahar huts handi bat berritzeko, eta uste dugu diru laguntzak areagotu beharko liratekela. Azkenean etxeak gure herrietako ondare dira, Baztango ondare dira, eta horiek ere babestu behar dira. Bide hortan, azken urteoketan, eta bereziki azken legegintzaldi honetan ere, udala lanean ari da, Baztan hobetzen plana garatzen ari da, eta istente, hemendik hilabete gutxira akituko da plan hori, Baztango herriguneak lehentasunez berroneratzeko area izendatzeko lehenbiziko pausua da hori, eta lehentasunez berroneratzeko area izendapen hori lortzeak ondorio zuzenak izanen ditu etxe bizitza horiek berritzeko momentuan. Izan ere, diru laguntzak areagotzea, diru laguntzak handitzea ekarriko du horrek. Horrek dudik gabe onura bertzerik ez diokarriko Baztani. Gainera, plan horren baitan ere, dentsifikazioa egitea ekarriko du, horrek eran nahi du, etxe zar handi bet, gaur egun, etxe bizitza bakarra dena, behar bada 3 edo 4 etxe bizitza egitea ahalbidetuko duela horrek, eta hoi ere gaur egun egiten da, PAuen bidez, baino banaka egiten da hoi. Etxe bizitza batean alako zerbait egin balin bada, prozesu bat martxan jarri behar da, prozesu individual bat. Lehentasunez berroneratzeko area izendatuz gero, nukleo osoa, herrigune osoa sartuko litzateke hor, eta etzen banaka egin beharko. Horrek, dudik gabe onura onak ekarriko ditu eta beharrezkoak gure ustez. Tokiko ekonomia ere aipatzen dugu gure programan, eta hortan aintzinet pausuek ematera bulkatzen gaitu. Baztango tokiko ekonomia berezia da, autonomo haunitz daude, enpresa txiki haunitz daude, eta Baztan kohesionatu bat behar dugula nabarmena da, sektore arteko lankidetza eta elkarren arteko harremanak sustatuz, bulkatuz eta indartuz. Hortan ari da azken urteoketan Baztango udala egoeraren jakitu
eta aintzinet beire ere, hortan areagotzea da helburua, ekonomia sare hori indartuz, konpromiso zehatz eta txikien bidez, txikiak izanagatik sendoak izan daitezen da helburua, eta hortan areagotzea. Eta, legegintzaldi honetarako proiektu zehatz horietako bat, tokiko moneta izan daiteke. Ipar Euskal Herrian, gainera bereziki duela hilabete inguru, 10 urte, bete ditu euskoak, iparraldeko monetak, 10 urte on, beraien bulkatzaile direnen hitzetan, arras balorazio positiboa egiten dute tokiko ekonomia indartzeko helburu hortan, eta baztanen, bide hortatik, legegintzaldi honetan, tokiko moneta garatzeko azterketa egitea aurre ikusten da, eta horren bideragarritasuna aztertuta, aintzinet pausuek ematea. Gaztei beire eta Baztango etorkizunari beire, nabarmentzeko proiektuak ere badira, eta bat behar bada handiena edo aipatzearren Oronoz Mugairen eraikiko den Lanbide Heziketako ikastetxe berria, eskualde mailako ikastetxea, Baztango EH Bildu buru belarri aritu da hortan lanean eta errealitate bilakatuko da hemendik gutxira, dagoeneko proiektuaren idazketa esleitua dago, 458.000 euroko aurrekontua duena, eta gero lan egikaritzea etorriko da, 22 milioi euroko proiektu potoloa, sendoa eta indartsua da. Honek ahalbidetuko du gure bailarako, kasu honetan, baina eskualde mailako gazteak, eta ezain gazteak ere, ikasi nahi dutenak, hemen berean ikasten gelditzea, formazioa ahalbidetuko baitu, halako Lanbide Heziketa ikastetxe berri honek, eta ez soilik ohiko Lanbide Heziketa zikloak, gero ere, asmoa dago, bertzelako ikastaroak, bertzelako formazio behar bada denboran laburtxagoak eskaintzeko, baina beti ere Baztani egokituriko beharretan oinarrituta, adibidez, harakinak behar dira, jakina da, azken urteoketan ikusi da harakinen beharra badagola, behar bada hilabete batzutako ikastaro bat eginen da, harakinak formatzeko, Eta, formazio horrek doike Baztani ere onura ekarriko dio, formatutako gazte edo jendeak helduak lortuko baititu, eta horiek gero beren irakaspenak Baztanen erakutsi ditzaketelako edo Baztanen martxan jarri ditzaketelako. Oronozen ere, aipagarria da, eguneko egoitza bat eginen dugula, aniztasun funtzionalaren dako, zunda etxean, buruko desgaitasuna duten eskualdeko herritarrendako eguneko zentro bat eginen da, hori ere, eskualde mailan landu dena, eta doike EH Bildu hor buru belarri lanean aritu dena, herriekin eta herritarrekin lanean, buruko desgaitasuna duten hoiei zerbitzu eskaintzeko 400.000 euroko proiektua dagoeneko martxan da, eta legegintzaldi honetan ere errealitate bilakatuko dena. Energia ere, doike, aipatzen dugu gure programan, energiak kezkatzen gaitu, ez orain, aspaldidanik, energiaren alorra EH Bilduk lantzen duen atala da, eta are gehiago, azken aldi honetan, gerrak direla, edota aldaketa klimatikoa dela, buru jabetzarako bidean pausoak ematera garamatza, eta hortan ari gara, dagoeneko Baztanen eraikin publikoetan ere jarri dira, plakak, eta horrek autonomia ekartzen dio Baztango zati txiki bati, baina helburua hortan areagotzea da, eta herriz herri ere halako proiektuak bulkatzea da. Eta asmo hori du EH Bilduk, horren erakusgarri, Berroetan sortutako energia kontsumora partekatutako proiektua, hau ere, erran behar da, Baztango udalak bulkatutako beka batean duela oinarri, Baztango udalak azken urteoketan, Baztango ikasleei eskaintzen die beka bat, ikasketa bukaerako proiektuak Baztani lotuta egitearekin,
laguntza bat jasotzen dute ikasleek, eta Baztanek ere laguntza jasotzen du proiektu horiek gero Baztanen martxan jartzeko, eta Berroetakoa hortik sortu zen, neska gazte batek, Baztandar gazte batek egindako proiektua oinarrituta, Berroetan herriek bulkatutako kontsumo partekatutako komunitate bat sortu da, Baztango udalaren eraikinak baliatuz, hortzen azpiegitura montatu da, eta hor dago, horrek onura bertzelik ez diokarriko Berroetakoek herriari, eta Baztango udalaren asmoa, herriz herri, beti ere, doike herritarekin eta herriekin elkarlanean garatzea, Baztango udalak herriz herri baditu eraikinak, frontoiak errate baterako, eta horiek balia daitezke erran bezala kontsumo partekatuako komunitateak sortzeko. Ura ere aipatu behar dugu, ura beharrezkoa da, dudik gabe bizitzeko, eta egia da, Baztanen urraunitz izan dela, mendeetan zehar, baina jakina da ere bai, herriz herri burua uste gehienetarikoa sortzen duena ere ura dela azken urteoketan, eta behar bada, idorteak areagotu intu arazo horiek ez, ur eskasia izaten da herri batzuetan, eta honitzetan burua uste honitz sortzen dizkie herriz herriko alkateei, kargodunei, herritarrei oro harrez, iesak direla, azpiegitura zarrak daude, auditeriak eta nahiko zaharkituek daude kasua honitzetan, eta ies edo fuga honitz izaten dira, eta hemen burua uste honitz sortuz herritarrei. Udalaren asmoa, edo kasu hontan, Bilduren asmoa da, legegintzaldi hontan beti ere nahi duten herriekin, babes hori eskaintzea, baliabideak eskaintzea, uraren Baztango partzuergoa sortzeko. Honela, herriz herriko azpiegituren mantenimenduan eta sort daitezken arazoetan elkarrekin eskutik eskura lanean aitzeko. Eta Baztanekin orokorrean ere komunalak ere aipatikotugu, doike, komunala da, Baztango lurren 124 inguru, eta hori babestu behar da. Hori da Baztango aberastasun handiena ezpada, baina doike hori kudeatzeak ere lan handie suposatzen du, Baztan Euskal Herriko udalerri zabalena da, edaduraz, lurrez, eta erramazela 124 komunala da. Herri lurren plana egitea da helburua, komunalei buruzko herri lurren plana, plan potoloa, zabala, lan handie suposatuko duena, baina luzera beire, onurak ekarriko duena, izan ere, komunalera antolaketa zuzena egiteko ezin bertzeko tresna izanen da herri lurren plan hau. Hauek hola nahiko luze, baino niken ere gauza gehiago aipa daitezke, etxez jasoko dugun programetan hori agertuko da, baino gero ere xeatuko dugu proiektu edo asmo zehatz gehiago. Udal aurrekontuak doike, arras puntu garrantzitsua da udal baten kudeaketarako, ez? Azkenean horrek markatzen du urtea, ez? Aurtengo udal aurrekontuak duela hilabete pare bat edo uste dut onartu zituela Baztango udalak, eta nabarmendu behar da aurtengo aurrekontuak inoizko handienak izan direla, egia da, bereziak izan direla, 16 milioi euro baino gehiagoko aurrekontua onartu du udalak, eta bereziak izan ere aurten, lehen ere aipatu dut, ez, Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitza zahar berritzeko lanetarako dirusaila handi bat, berezi dela aurten, 6 milioi euro ingurukoa, horietatik 4 milioi euro Bilduk Madrildik ekartzea lortu du, eta hori doike bulkaldi handie izanen da lanak egiteko. Hortaz, aurtengo aurrekontuak nabarmentzerakoan hori aipatu behar da, 6 milioi euroko dirusail bat hortarako ganen dela. Aurtengo aurrekontuak ere nabarmendu behar da alderdi gehienek babestuak izan direla. Navarra Suma bakarrik agertu da aurrekontuen kontra, baina tira, ohikoa izan da legegintzaldi hontan, ez? Navarra Sumak azken finean gobernu taldearen lana oztopatu bertzerik ez du egin. Hortaz, nabarmendu behar,
bertze alderdiek onartu dituztela aurrekontu horiek. Eta, ez naiz hasiko orain atalez atal zer egin den, baina zerbitzu publikoek hartzen dute aurrekontuaren zati handi bat, izan ere, zerbitzu publikoak eta hobeak eskaintzeko bide hortan, Baztango udalak azken urteoketan pauso handiek emantu, erraterako lixura enpresa publikoa sortu eta martxan jarri du, hor garbiketarako enpresa publikoa, baina ez garbiketarako bakarrik, izan ere, haurreskolaren kudeaketa ere bere gain hartu du, haurreskolare publikatu du legegintzaldi honetan Baztango udalak, eta behar bada dirusaile hortatik ere aipagarria da hortzen, lixuraren aurrekontua 774.000 eurokoa izan dela. Giltxaurdi enpresa publikoa ere hor dago, duela urte batzuk sortua, eta bere martxa jarraitzen duena, 522.000 euroko aurrekontuarekin, eta gero nabarmentzeko aurtengo inbertsioen saila, behar bada aipatu dugu. Adinekoen egoitza berritzearena, baina orokorrean 7,5 milioi baino gehiagoko inbertsioa ekarriko du aurtengo aurrekontuak Baztanera. Hor, atalez atal ez gara hasiko, baina gero ere aipatuko dugu, behar bada zaborren gaian, baina inbertsio potolo bat ere Zaldubi industriagunean edo poligonoan hemendik gutxira eginen den garbigunea da, hor 700.000 euro inguruko inbertsio bat ere ekarriko du horrek, eta onurak nabarmenak izanen dira garbigune honek, Baztandar guztiei on inen dakulako. Gero ohiko aurrekontuak ere badaude, mendi lanetarakoak, pistak ere urtez urte egiten diren lanak dire. Jakina da, Baztan, erran bezala, errepikatuko dut, baina uste dut garrantzitsua dela aipatzea Euskal Herriko lurralde zabalena dela, 375 kilometro karratu ditu, eta jakina da ere, etxe bizitzak herrigunez gain leku haunitzetan daudela. Horrek pista eta bide haunitz kudeatzea dakar, eta zenbaki bat, duela 2 urte, Baztango udalak aurrekontu bat intzuen, jakiteko bizitza dagoen baserri hoietara bideak behar diren bezala eramateko 8,5 milioi euro behar direla. 8,5 milioi bakarrik bizitegietara bide duin bat eramateko. Horrek haunitz erraten du, eta jakina da, normalki Baztango udalak urteko aurrekontua 8,5 milioi 9 milioi euro ingurukoa duela. Aurtengoa berezia da, baina urtez urte hoixe behar du, beraz, bakarrik bide horiek moldatzeko Baztango udalak urte bateko aurrekontu osoa beharko luke. Hortaz, ezinezkoa da, urtero dena berritzea, mantxo gaten gara, eta alde neinean, Eta hoietxek aipagarriak, zorrarena ere aipagarria da, Baztango Bildu dela 12 urte alkatetzara ailegatu zenean 11 milioi euroko zorra pilatua zuen udalak, eta nabarmen jautsi da azken legegintzaldi hauetan, erraterako Baztango udalaren zorpetze maila gaur egun 150%koa da, eta legeak 110%ko muga finkatzen du. Hortik ez da pasatzen al. Beraz, nabarmen kopuruetatik beiti dago Baztango udalaren zorpetze maila. Hoi aipagarria da. Eta, erran bezala, aurrekontua aurtengoa onartua dago, helduen urtekoa ikusiko da, nola dagoen udalbatza, nola dagoen osatua udalbatza, baina beti Baztango 15 herrietan pentsatuz eta bereziki herritarrengan pentsatuz eginen ditugu etorkizunean ere, gure esku baldin badago beti ere. Ekonomia, doike, herri baten garapenerako funtsezko atala da. Baztanen lan eta bizi nahi dugu, doike, eta hortarako Baztanen ekonomia sendo bat edukitzea funtsezkoa, premiazkoa da. Bide hortan, Baztango ekonomia zertan oinarritzen den jakin behar da, eta Bildutik badakigu, Baztanen autonomo eta enpresa txikien kopurua handie da, eta
guzti horien beharra du, bastanek, ez? Norbanakoak bakotxa beraldetik baino, ez? Denen saretze bat, ehun potente bat sortzea da helburua, eta hortan ari gara lanean. Gero, hor atalez atal, ez? Nekazaritza, industria, zerbitzuak, turismoa, dena aipatu beharko litzateke, baino ez bakotxa berealdetik, denen batura bat bezala, denen kohesio moduan, ez? Baina, atalez atal aipatuz, ez? Nekazaritza aipatuko dugu, doike, bastan den bezalakoa izateko, mendez mende, eta gaur egun ere nekazari egite duten lana, neurri handi batean funtsezkoa da, ez? Horrela mantentzeko eta horren jakitun gara, ez? Ez bakarrik nekazari profesionalek, baizik eta nekazaritzan jarduten duten guziek, ez? Eta hoi argi dugu EH Bildun eta hoi indartzea, mantentzea, zaintzea helburu argi da. Bide hortan, pausuek ematen dire, beti, ez? Eta erraterako, hemendik gutxira ikusiko ditugun, konpromesu zehatz horietako adibide bat, Loizu hiltegia dugu, Baztango udaleko hiltegia handitzeko proiektu bat martxan da, eta hemendik gutxira egikarituko dugu, izan ere, oilaskoak hiltzeko lerro berri bat jarriko da Loizu hiltegian, hortarako 200.000 euroko proiektu bat bada, eta, nik uste ez, EH Bilduren ustez, arraz garrantzitsua da, gure baserriak dibertsifikatzeko ere, izan ere, monokultiboa, haunitzetan, kalterako izaten da, eta hortaz, dibertsifikazioak beti etorkizun hobe bat ekarriko daku. Aipatu dut ere, gure programan, komunalei buruzko herri lurren plana aipatzen dugula, luzera behireko antolaketa zuzena egiteko diagnostiko bat ekarriko luke horrek, gure komunalak nola dauden, nola ailegatu diren hortara, eta batez ere etorkizunera behire zer egin komunal horiek zaintzeko, mantentzeko, areagotzeko, indartzeko, eta horrek baztandarrei onura ekartzeko jakina da. Komunalen inguruan kezka bat badela, denei kezkatzen daku baztanek, eta baztanen 24 komunala izaki, komunal horiekin zer egin, denen artean erabaki behar dugu biztan da. Egoeraren ezagutza funtsezkoa da hortarako. Gaur egun jakina da, azken hamarkadetan hazienda kopuruak behiti induela baztanen, eta hor daude datuak. 2000 urtean erraterako baztanen 11.000 behiburu zauden, 11.000 baino gehiago zauden, eta orain 8.238. Nabarmen jautsi da, 128 kasik murriztu da, behi hazienda kopuru, ardi buruekin gauza bera, 2000 urtean 56.000 ardiburu zeuden baztanen, eta orain 30.000 pasa, 133 jautsi da kopurua. Behor eta zerrien kasuan 3.600 eta 3.000 inguru daude urrenez urren. Baina, batez ere, behi eta ardietan nabarmen jautsi da baztanen, hazienda kopurua hoi errealitate bat da, eta errealitate horren jakitun gara. Horren inguruan, jakina da, horre datu horiek eskuan lan egin behar da, eta nekazariekin eta baztandarrekin adostasun batean. Baztango, bazkalleku komunalak ere hortugu, dudik gabe, erdiz, belate, lizartzu, eta horien mantenimenduan eta etorkizunean ere lanean dihardugu. Horren erakusle, EH Bildu alkatetzera ailegatu zenetik, duela 12 urtetik onat, eskutik eskura lan egiten dugu nekazariekin, abeltzainekin, gehien bat bazkaleko komunal hauek erabiltzen dituztenekin, eta urtez urte ikusten da zenbat hazienda dagoen eta ze behar dauden, bai hektarea kopuruan eta baita azpiegituretan, urtero, erraterako,
nekazariei aituz, abeltzainei aituz, ze behar dauden identifikatu, eta behar horiek asetzen saiatzen da udala. Dela pasabide kanadiarrak, askak, mangak, beharren arabera urtero 70.000 euroko inbertsioa egiten da azpiegitura horietan, eta nabarmentzekoa behar bada azken 8 urtetan, 100 kilometro etxitura zar, menditik erretiratu direla. Gainera, nekazariekin ikusitako beharroien arabera, desbrozeak edo erreketak ere egiten dira urtero, 20-30 hektarea desbrozatzen dira urtero, 200-300 hektarea erretzen dira, erreketa kontrolatuen bidez, eta horrekin, erran bezala, dagoen hazienda kopurua kontuan hartuz, beharrezko hektarea kopurua bermatzen da. Momentuz, urtez urte, nekazari eta abeltzainekin egindako bilera horietan, ez da behar gehiago identifikatu. Hortaz, lan hortan segitzen du ere. 2024 behir ere, proiektu zehatz eta berezi horiekin jarraituz, erran, erdi zen, ur hornidura proiektu bat hobetzeko asmoa dagoela, eta azkenat zinguruen ere bai, horre belatetik saioa aldera dagoen haziendan dako, hazienda larrean egoteko. Lan haunitz iten da urtez urte, aipatu bezala, bastan arrasa handie dela kontuan hartuz, ezin da dena urte batean egin, eta hau epe luzerako lana da, beti ere pauso txiki baino sendoak emanez, eta beti ere nekazariekin elkarlanean. Pakari buruz ere doike solastatzen da, jakina da, paka diru laguntza handia da, bereunteko nekazari eta abeltzainen dako, eta horren jakitun gara udaletxean eta EH Bildun zehazki, paka bizia dagoen zerbait da, Europako nekazal politika bateratua da, Europatik datorren diru laguntza bat, eta Europak jartzen ditu horko irizpideak, irizpide hauek aldatzen dira, eta erraterako 2006 urtean aldatu zen irizpidea, eta horrek aldaketa nabarmena ekarri zuen pakaren banaketan. Orain, berriz ere 2022ko abenduan, duela hilabete gutxi, bertze aldaketa nabarmen bat ekarri du honek, eta horrek doike paka jasotzen dutenengan ere aldaketa suposatu du, Europak eragindako aldaketa hori. Baztanek horren inguruan doike bere pausoak ere eman beharko du, komunalaren kudeatzaile denean, batzar nagusiak pausoak emanen ditu, eta azken hilabetetan nabarmendu behar da batzar nagusiak egindako lana, hortzen, jende haunitz, aritu da astez-aste lanean, irizpide batzuk adostu nahian, modu konsensuatuan, izan ere, 370 lagun inguruk hartzen dute pak laguntza baztanen, eta denak hartu behar dira kontuan, eta dudik gabe, baztango batzar nagusiak baztandar guztiengan pentsatu behar du, eta laguntza horiek banatzerako moduan ere, doike, denengan pentsatu behar du, ahalik eta modu berdinenean banaketa hori bermatzeko. Dudik gabe, azken hilabetetan lan handie indute, haunitzek bide hortan, eta etorkizunean ere, 2023-2027ko pak aldi ontarako ere lanean segitu beharko da, elkarren eskutik, nekazariek, eta kasu hontan, tokiko erakundeek, herriz-herriko alkateak direla, hautetsiak direla edo garela, kasu hontan, erabakitzen badute baztandarrek, eta paka ere bizia dagoenez, ganbarko da, mantxo-mantxo, adostasunak bilatuz eta denengan pentsatuz, ahalik eta hobekien kudeatzen hori. Ezta, berz kontziente gara, azken urteak, denak dire zaila, baina azken urteak gerota zailagoak direla, nekazari eta abeltzainen dako, idortea dela, energiaren kariotzea dela, lehen gaien garestitzea, eta beti saiatuko da, EH Bildu Berderen
hortan berresten da, nekazaritza babesteko intentzioa argita garbi publikoki erranen dugu. Nekazaritzarekin aintzinera behiretuz, nekazaritza baita dudik gabe, baztan, maite dugun baztan, eta gaur egun ezagutzen dugun baztan etorkizunean bermatzeko bide bakarra edo bide nagusiena. Bide hortan ere, bertze proiektu txiki batzuk aipatzearren, ze haunitzez gehiago ere luza gintezke, baina mugaz gaindiko bi proiektu nabarmendu nahiko lituzke, EH Bildu, kasu honetan nire agotik, ezagutu beharko litzateke, gu, iparralderekin lotuek egon gara, historikoki mendez mende, eta behar bada, orain Iruñera beire gehiago bizi gara haunitz, handik edo Madrilera, kasu batzutan, handik markatzen direlako nekazaritza politikak edo Europatik, kasu honetan paka bezala, baina guk hurbiltasuneko proiektuetan, hurbiltasuneko lanean sinesten dugu, eta bide hortan erraterako iparralde eta baztanekiko lotura horiek berbideratu nahian, egin beharko litzateke, bi aldetako nekazariek erabiltzeko markoak sortu. Adibide txiki bat. Senperen erraterako transformazio gela bat dute. Eta baztanen, adibidez, lehen aipatu duguna, udal hiltegia, gainera, hemendik gutxira, bere zerbitzuak areagotuko dituena. Nekazaritza berplanteatzeko aukera, eman dezake lan amankomun horrek, batek eta bertzeek, dauzkagun aukerak edota beharrak partekatuz, sinergiak sortzeko. Bertzalde, martxan dagoen, bertze proiektu bat ere, Gure Mendia izeneko proiektua, Sara, Urruña, Senpere, Azkain eta Ainoarekin batean, Baztango udala Gure Mendia proiektua garatzen ari da. Proiektua aitzindaria da, mendien kudeaketa plan bat egiten nahi gara, gure mendietan artzaintza bulkatzeko. Hoi ere, aski interesgarria uste dugu dela eta hortan ari gara lanean. Nekazaritza, erran bezala, ekonomiaren funtsezko partea da, bertze hainbat sektore bezala, ezin ditugu atzen du bertzeak industria errate baterako, aipatu dugu, jakina da, baztanen industria handirik ez dago, baina badaude adibide txikixago batzuk, eta erraterako, EH Bilduren eskutik, baztanen duela urte gutxi instalatutako enpresa bat badugu, Lekauzko kampusean, Lozis, 50 langile ari dira gaur egun hor lanean, langile kopuruari dagokionean Baztango hirugarren handiena da eta handitze bidean da. Gainera, enpresa hori dudik gabe, enpresak Baztanen kokatzeko eskuak zabalik ditu EH Bilduk eta bide hortan ere pizgarriak eskaintzen ari da Nafarroako gobernuarekin batera, batez ere Nasuinsarekin elkarlanean, harreman ona dagoelako bi erakunde horien artean, eta Baztango errealitatea ezagututa, industria atalean, enpresa txikiak nabarmentzen dira Baztanen, poligono desberdinak daude, 4 poligono daude Baztanen, eta egia da, nahiko beteak daudela, lur industrial gutxi dagoela Baztanen, eta bide hortan dagoeneko lanean ari da EH Bildu, Nasuinsarekin batean, eta Zederna Garalur elkartearekin batera, eta Baztango bereunteko 58 enpresekin ere halako azterlan bat egin berri du, ikusteko Baztanen nabe edo industriaguneen beharra zenbatereinakoa den, eta behar hori asetzeko bidean diagnostik bat egiten, ez? Hortzen, 58 enpresarirekin bildu da, Baztango udala erran bezalaxe, Zederna Garalurrekin elkarlanean, eta ikusi da, beharra badela, industriagune berriak sortzeko, eta hori Baztango udaletik bulkatzeko. Hori uste dugu interesgarria dela. Zerbitzuak aipatuta, jakina da, Baztanen zerbitzuen sektorean jende haunitz aritzen dela lanean, erran bezala, enpresa txikita autonomo haunitz dago Baztanen,
eta bide hortan tokiko ekonomia berezi honek aintzinera egin dezan beharrezkoa da sektore kohesionatu bat, eta ez zerbitzuen sektorea, baizik eta bertze sektoreekin ere kohesio hori bilakatzea, harremanak estutzea, eta sare hori indartzea, ez? Hemen bizi nahi badugu, hemen kontsumitzea funtsezkoa da, eta bide hortan ere, Baztango udaletik azken urtean pausuak eman dira, Arras Baztan ekimena ere martxan jarri zen, ez? Hortzen sektore desberdinak barne bilduz, egia da, pandemiak oztopo bat suposatu zuela lan hontan, baina berriz ere berrartu da proiektu hori, eta etorkizunean garatzea ere da helburua, eta hor aipatu dugu, ez, legegintzaldi hontarako konpromiso zehatza, tokiko moneta lantzea, azterketa bat egitea, etorkizunean albada hori martxan jartzeko. Bertzetik, eskualde mailan ere doike EH Bilduk lan egiteko gaitasuna du, eta hortan aritu gara. Baztan, Malerreka, Bidasoko 17 udalek, tartean Baztango udalak, merkataritza erakarpen eta antolamendurako plana garatu du, eta hor ere, konpromiso zehatzak hartuko dira, erraterako merkataritza zentro handiak jartzea galeraztea erabaki da, tokiko ekonomia indartzeko eta bulkatzeko, sostengatzeko, eta gure tokiko komertzioa indartzeko ekintza plan bat ere garatzen ari gara, erran bezala, eskualde mailan. Hoi garrantzitsutzat hartzen dugu EH Bilduren baitan ere turismoa ere aipatuko dugu ekonomia talean, doike, turismoa Baztanen goiti daien sektorea da, azken hamarkadetan, bistan da, duela 30 urtetik onat, haunitz garatu dela turismoa Baztanen, eta oiniken ere goiti daien sektorea da, sektore bizia da, erran bezalaxe, eta bizia dagoen neurrian, etengabeko hausnarketa, etengabeko pausuak ematea dakar honek, eta bide hortan, erran behar da, Baztan erreferente bilakatu dela azken urteoketan udal mailan. Gogoratu behar da, turismoa Nafarroko gobernuko eskuduntza dela, baina Baztan aitzindaria izaten ari da turismoaren sektorean ere, beti ere, herritarrekin eta turismo sektoreko profesionalekin elkarlanean. Erran behar da, erreferente bilakatu dela, eta horren erakusgarri da, Euskal Herriko udalerri haunitzetatik Baztanera bidea egiten dute, Baztango proiektuak, Baztango kudeaketa ezagutzeko, gero, beraien udalerrietan implantatu ahal izateko, edo gutxienez ezagutza hori oinarri hartuta, bertzelako pausu batzuk emateko. Eta bide hortan, erran bezalaxe, aitzindaria da, izan ere, azken urte haunitzetan, hamarkadetan, turismo politikak, sustapen politikak edo promozio politikak izan dira. Turismoa promozionatu egiten zen, eta ongi, doike, baino azken urteoketan Baztanen herritarrek eta turismo arloko profesionalek ere larrialdi deia helarazi zioten udalari, masifikatzen ari zela hainbat puntutan turismoa, eta horrek arriskua zekarrela, turismoaren makurraldi baterako arriskua zekarrela, eta hori identifikatuta lanean jarri zen Baztango udala, promoziotik ordenaziora pasatuz. Izan ere, haunitzetan, promozio berena ordenazioa da. Eta bide hortan, pausuak eman dira azken urteoketan, erraterako erratzun, Xorroxineko ibilbidea berritu egintzen, duela urte batzuk, eta uste dugu hori ongi ikusi zutela erratzuarrek, baztandarrek, eta baita bisitariek ere, hoi alde hortatik. Azken legegintzaldi honetan ere, pausu gehiago eman dire, erraterako erratzu eta Amaiur, nahiko masifikatuak egoten ziren, urteko hainbat datetan, eta bide hortan, parkin disuasorioak egin dira, erratzun eta Amaiurren neurri hori ere ongi hartu dute herri batean eta bertzean, eta etorkizunera behirere, bide hortan pausuak emanen dire. Hemendik gutxira, uda hontan seguraski, jarriko da martxan kobraketa,
dagoeneko martxan da erreserben plataforma, eta ongi funtzionatu du azken hilabete hoketan, eta orai hurrengo pausua kobraketa izanen da. Horrek ahalbidetuko du ere, turismotik dirua jasotzea. Turismotik udalak dirua jasotzea, horrek eraberean lanpostu finko batzuk sortzea ere ekarriko du, orain lanpostu batzuk sortzen dira, baino nahiko estazionalak, data puntualetan, eta urte osora behire ekarriko luke horrek, dirusarra horrek ekarriko luke urte osora lanpostu sortzea. Izan ere, datuek haundiek dire, erraterako xorroxinen edo erratzun, ganden urte hontan, 2022an, 45.000 bisitari izan dira. Amaiurren, 35.000 bisitari, kasik 1.000 bisitari buruz ari gara. Hoiek doike, etekin bat, ekarriko dute kobratzen hastekin, eta horrek, etekin horrek, berriz ere, turismoan inbertitzeko gaitasuna emanen dio udalari. Aintzinet beire ere, bertso proiektu potolo batzuk lortu ditu EH Bildu, kasu honetan, Baztango udaletik, Next Generation funtsetatik, legegintzaldi honetan, 2.681.000 euroko inbertsioak ekarriko dira Baztanera, eta nabarmentzekoa behar bada bide berdearena. Elizondoraino ailegatuko da azkenean Baztan bidasoko bide berdea, 1.600.000 euroko inbertsioa eginen da, eta Elizondora ekarriko da, erran bezaletxe, Elizondoraino ailegatuko da azkenean bide berdea. Jakitun gara ere, eta hortan hasiek da lanean dagoeneko turismo saila, Baztanen puntu batzuk, nabarmentzen direla, Amaiur dela, Erratzu dela, Elizondo ere behar bada, baina Baztan haunitzez ere zabalagoa da, handiagoa da, eta uste dugu gainera EH Bildutik zabaldu, edatu behar dela ere turismoa, bertze puntu batzuk ere promozionatu, sustatu behar direla kasu honetan, eta dagoeneko hasie da, bide hortan turismo bulegotik, azken hilabete hauetan, aste zainduan, erraterako hortan indar gehiagore jarri beharko da, doike, eta behar bada inbertsio berriek ere inbeharko dira, bertze puntu batzutan erakargarriago sustatzeko. Next Generationekin segitu, zerran bezalaxe, bidasoako bide berdea aipatzen dugu, baino Xorroxin eta Amaiur arteko bizikletako ibilbiderako ere bertze diru sail bat badago, Amaiurko agerrea etxea moldatzeko ere, jakina da hor museoa jarriko dela, eta bide hortan lortu da, laguntza bat Amaiurko agerrea etxean, museoa izanen den hortan, ostatu bat jartzeko, eta horiek zehatzak diren proiektuak, batzuk aipatzearen. Turismoaren aldetik, horietxek puntu batzuk, baina, oroar lana aipatuta, ekonomia aipatuta, erran behar da, Baztanen beti ere, hobetzeko bidean, eta hori da gure helburua, baino dagoen egoera ez dela txarra lanari dagokionean. Baztanen langabezi tasa 4,4 bortzekoa da gaur egun. Nafarroako banazbertzekotik haunitzez behitiago dago, Baztango langabezia tasa, eta sektore edo alderdi batzutatik nabarmendu eta zabaldu nahi duten alarmismo mezu hori apaldu nahi dugu, dudik gabe, ez gara horrekin konformatzen. EH Bilduk ere, aztandarrek lana izatea nahi dugu, denek kalitatezko lana, duina eta iraunkorra dudik ez, baina hau da dagoen egoera. 4,4 bortzekoa da langabezi tasa gaur egun. Ez dugu uste lanaren afera, udalaren eskuduntza soilik dela, udalak ere badu, doike bere ardura, eta ardura hori gure gain hartzen dugu, baino gobernuarekin elkarlanean dinamizatzeko gauza bat da, eta bide hortan ere lanean ari gara. Hortaz, erran nahi dutena da, udalak eragin behar du, eta hortan ari gara, baino
ez dela udalaren erantzukizuna soilik. Hortaz, lana baloratzeko momentuan, ez dela udalaren ongi egindako gauza edo gaizki egindako gauza soilik, baina hortan sartu behar baldin badugu, gogoratuko dugu EH Bildu Baztango udaleko alkatetzan dagoenetik Baztanen langabezia jautsi dela. Ez dugu uste, EH Bilduren meritua soilik denik, baina datuak hor daude. 2011an Baztango EH Bildu alkatetzara ailegatu zenean, Baztanen langabezia tasa 8,3%koa zen. 306 lagun zauden lanik gabe EH Bildu alkatetzara ailegatu zenean. 12 urte geroago, duela 2 aste, agertu zituzten azken datuak, Baztanen langabezia 4,4%koa da. 172 lagun daude lanik gabe Baztanen. Hoi da, egoera. Urrengo galdera izanen zen baino, eta jendaunitzek erraten duena, lana badugu, baino jendaunitz Baztandi kanpo gaten da lanera. Baztandi kanpo jendea gaten da, eta Baztanera ere jendea tortzen da lanera. Eta datuak erranguratsuak dira, alarmismotan erori gabe, hor daude datuak, ez nik ematen dituan datuak, baizik eta Estatuko Estatistika Institutuak ematen dituen datuak. Datoien arabera, Baztandarren 4,24%, Baztanen gelditzen da lanean. Guk 1% nahi dugu, ados. Eta horren alde borrokatuko gara, ez gara horrekin konformatzen. Baztandarrek guztiek, Baztanen lan egitea nahi dugu, bizitzea nahi dugun bezalaxe. Eta gainera, kalitatezko lana, duina eta iraunkorra. Horren alde borrokatuko gara, eta horren alde segituko dugu. Baina, 4,24% Baztanen gelditzen da lanean. Eta hola, zenbaki huts bat baldin bada, erranen dugu, Nafarroan, Baztandarrak garela, gutxienetaik mugitzen garenak. Hau da, gehienak, beren udalerrian berean gelditzen direnak. Gura itzinetik, bakarrik Tutera, Bera eta Zangoza daude. Nahiko erranguratsua da. Ez gara konformatzen erran bezala, gu borrokatuko dugu lehenbiziko postuan egoteko eta Baztandar guztiak Baztanen lan egiteko. Baina egora, hoi da. Nafarroa osoa hartuta, Baztan gutxien mugitzen den herria da. Edo lanerako gutxien mugitu behar diren herritarrak dira Baztandarrak. Hoi, hala da. Eta saiatuko gara, erran bezalaxe, hobetzen eta 4,24%tik alba da 100%ra pasatzen. Udal zerbitzuak, beti hasiko gara erranez, perfekzioa ez da asistitzen, hoi argi dugu, EH Bildun, eta nahizetara perfekzioa bilatzen dugun, ez dugu uste lortuko dugunik bide hortan, beti dago hobetzekorik eta saiatuko gara hobetzen denen ekarpenetatik, ez? Jakina da, bi begarritugu eta hago bakarra. Orduan, aitu, entzun behar dugu, jendearen proposamenak, hobetzeko daudenak, eta hobetzen saiatu. Bide hortan, gizarte zerbitzuetatik hasita, errate baterako, lehen ere aipatu dugu, ez? Baino, gizarte zerbitzuetan, legegintzaldi hontan, erraterako, konpromiso zehatz bat badugu, etxe-etxeko zerbitzua hobetzea, zaintza zerbitzua hobetzea, hoi, adinekoen egoitzaren berritzearekin bat indartzeko aukera izanen da, baina legegintzaldi hontan, erraterako, etxe-etxeko janari zerbitzua areagotzea da helburua, martxan dagoeneko egitasmo hoi, baina behar bada, zabaldu beharko litzateke, beharra duten jende gehiago izanen da seguraski, eta horren berri eman, eta hortan lan egiteko helburua dugu. Adinekoak aipatuta, jubiloteka zerbitzua ere aipagarria da, martxan dago, jubiloteka zerbitzua, herritar batzun ekimenez jarri zen martxan, eta Baztango udalaren babesarekin, eta administrazio publikotik, doike, hoi babesten segituko dugu, eta alden neurrien, beti ere hortan jarriko dugu indarra, jubiloteka zerbitzu hori hobetzen edo areagotzen.
Bakardadea ere, nik uste, kasu honetan EH Bilduren baitan egindako hausnarketan, ikusten dugu landu beharreko gaia dela. Beti ere, hautatu gabeko bakardadeari buruz ari naiz. Erran dut, aiztion ere, baztango etxe bizitzatik, lautik batean kasik, persona bakarra bizi dela, eta adinekoei dagokienean ere, bada portzentai nik uste altu bat, bakarrik bizi dena. Horri heldu behar diogu, beti ere, hautatu gabeko bakardadea baldin bada, eta babesa eskaini behar zaio jende horri, eta hortarako herriz herri ere lanketa bat egin beharko litzateke, udalarekin, herritarrekin elkarlanean horri aintzin egiteko. Adinekoak bai, baina aurrak ere bai, kontuan hartu behar dira, gizarte alorrean, eta hor dugu aurreskola, txikinetatik hasita, aurreskolan ere pausu politek eman dire, eta honiken ere emanen dugu aurreskola publifikatu da, eta Lixura enpresa publikoaren esku dago gaur egun kudeaketa, eta etorkizunera beire ere, hori indartzeko bidean aurreskola handitzeko asmoa dago, proiektu bat bada, Nafarroako Gobernuaren diru laguntzetara aurkeztuko da udala, erran bezala aurreskola handitzeko. Kultur eta kirol kontuekin segituz, baztango udalak, EH Bilduren ekimenez beti ere, herriko kultur eta kirol eragileekin elkarlanean aritzeko konpromisoa berresten dugu, orain arte ere, hortan aritu gara, eta EH Bildu alkatetzera llegatu zenetik, babes hori eskaintzen die kultur eragile, kirol eragileei, eta agenda kulturala erraterako denekin elkarlanean egiten da, eta hortan segituko dugu, elkartei, kultur edo kirol elkartei oihartzuna emanez, eta babesa eta laguntza ekonomikoa, zein azpiegiturakoa ere emanez. Bide hortan ere, nabarmenduko dugu, azken legegintzaldi honetan sortutako proiektu berria, zapatilera proiektua, baztango musika zaleek bulkaturiko proiektua izan da zapatilera, eta herritarrek bulkatutako proiektuari babesa eman dio baztango udalak, hitzarmen bat sinatu da ere, beraiei laguntzeko, eta bide hortan ere segituko dugu. Gazteria ere aipagarria da, aurrak aipatu dugu, adinekoak, helduak, baina gazteak ere doike gizartearen parte dira, parte garrantzitsua, orain eta etorkizuna ekarriko dakuten gazteak, eta gazteekin lanketa areagotzea da helburua, gazteengana hurbiltzea, udala, beti ere babesa eskainiz, behar bada beraiek ere dituzten beharrak identifikatuz, eta bide hortan ere, aipagarria berriki martxan jarritako egitasmo bat, baztango udalak, Baigorriko udalarekin elkarlanean egindako egitasmoa, atzoko gaurko eta biharko sareak, lelopean, hortzen 12 eta 15 urte bitarteko baztandarrak eta baigorriarrak elkartu dira, Amaiurren egin zuten apirilean halako asteburuko egonaldia, gainera edukiz betetako egonaldia izan da, elkarren arteko ezagutza, baina baita memoria historikoa lantzeko egitasmoare izan dena, eta Baztango eta Baigorriko udalen arteko eta herritarren arteko nolabaiteko harreman historikoa berrartzeko baliagarria izan nahi duena. Lehenbiziko pausua da eta balorazio positiboa egin da, eta etorkizunera begira urrian ere halako bertze hartu eman bat eginen da, kasu honetan Baigorrin. Kultura aniztasuna ere aipagarria da, baztanen gaur egun Baztango bizilagunen 10% atzerrian sortua da, eta baztane etorria, eta argi dago, baztan ere, mendez mende, hamarkadaz hamarkada aldatzen ari dela. Baztandarren perfila aldatzen ari da, eta hoi, dudigabe, aberastasun gisa, ikusten dugu EH Bildutik, kultur anistasun hori. Aberastasun eta anistasun hori,
denengan sumatzea saiatu behar dugu, eta baztanera etorritakoen inklusioa bilatu behar dugu. Uste dugu baztanen sustraitzeko modu hoberena gure kultura atzerrian sortutakoekin partekatzea dela, eta gure kulturaren erakusle nagusia doike euskara, beraingana hurbiltzea, bide hortan ere laguntzak eskaintzen du udala, eta lan hortan sakondu beharko genuke. Hoi da gure ustez inklusiorako berme handiena, ez? Gainera, dudik gabe, atzerrian sortutakoei gure kultura erakutsi behar dugu, baino beraiek beren kultura guri erakustea ere nahi dugu, guk ikastea da, azkenean, aniztasun horrek aberastasuna ekartzen daku denei, eta nolapait ere, bi aldetako harremana litzateke, ez? Denak aberastasun irabazteko, ez? Kultur aberastasun hori doike, eta herri desberdinetako kultura hobe zaundu eta elkarrekiko harremanak estutzeko, topaketa gisako batzuk proposatzeko asmoa dugu. Obra, zerbitzu anitz eta hirigintzari dagokionean, aipatuko dugu, dudik gabe, baztanek 15 herritu, eta errealitate desberdina, ez? Herriz herri zerbitzuak aldatzen dira, hori argi dago, eta beti ere, baztango udalean, orain arte bezala, herriz herriko alkateekin modu koordinatuan lan egitea du asmoa, horrekin jarraitu nahiko genuke, herriz herri dauden beharrak identifikatu, eta alden neurrien, hoiek asetzeko. Aipatu dut, baztanek, erran bezala, 378 kilometro kuadro ditu, Euskal Herriko lurralde zabalena da, eta azpiegiturak ere halakoak du, 15 herritu, bakotxak bere zerbitzu publikoak, tartean nabarmendu behar dira, doike frontoiak, eskolak denetan daude, eta batzutan, edo gehienetan, eskolak ez, baina frontoiak bai, eta batzutan bat baino gehiago, eta azpiegitura uniz ditu mantentzeko udalak. Hortaz, jakitun gara, kontziente gara, urtero ezin direla behar guziak ase. Hortaz, koordinazio lan hori beharrezkoa da herritako alkateekin, eta nolapait ere lan horiek zerrendatzea eta mantxo egiten segitzea. Bide hortan ere, energiaren kontsumo parketekatuetako komunitatea aipatu dugu lehenago, ez? Berroetan martxan jarri dena, herritarren eta baztango udalaren elkarlanari esker, eta herriz herri lan horiek areagotzeare da helburua. Ura ere aipatu dugu, eta uraren arazoari aintziniteko nahi duten herriekin uraren baztango partzuergoa sortzeko asmoa ere nabarmenduko dugu berriz, baina honekin batera ere bertze proiektu potolo eta garrantzitsua, nik uste baztanen dako martxan dagoena, Nilsarekin batera, Europara ura muga izeneko mugaz gaindiko proiektua aurkeztu du baztango udalak. Diru laguntza jasotzen badugu, arras proiektu interesgarria eta garrantzitsua izanen da baztandarrandako. Zertaz, baztango ursarea digitalizatzen alko genukelako, diru laguntza honi esker, eta honela urrisuriak detektatu eta konpontzeko laguntzak izanen genituzkeelako. Udalak ere hor ekarpen bat egin beharko luke, baina horren bezalaxe, ura muga izeneko proiektua Europara aurkeztu dugu, eta diru laguntza jasoz gero uste dut arras garrantzitsua litzatzeakela baztandarrendako. Akitzeko hirigintza ere aipatuko dugu. Hirigintza alorrean aipatu behar da, azken urteoketan baztango udalaren lankarga haunitz hasi dela. Izan ere, aipatu dugu, adinekoen egoitza hor dugula, adinekoen egoitza berriaren proiektua hor dugu, eta horrek lan handie suposatu du azken hilabeteetan. Oronozko lanbide eskola berriaren proiektuare hor dugu, eta horrek ere, doike, baztango udaleko hirigintza sailari eragiten dio.
hor dugu ere bastan hobetzen, herriguneak berroneratzeko plana, horrek ere lana suposatzen du, Erratzun eta Elizondon exekuzio unitate batekin ere aida udala, eta horrek erran bezala, lankarga haunitz suposatzen du hirigintza atalean. Eta ez dira hortaz soilik herritarren eskaerak norbanakoenak eta bideratzen, garai batean bezala behar bada. Hortaz, hor proiektu potoloak daude eta lankarga handia suposatzen dute udalaren dako. Kezka, sumatzen da herritar haunitzengan, jakina da eta kontziente gara, batzuk badirudi ere kasu honetan alarmismoa sortu nahi dutela eta denbora haunitz pasatzen dela eskaeraren bat asetzeko udalean, horren jakitun gara eta hori konpontzeko asmoa, nahia eta gogoa EH Bildu baino gehiago inork ez du. Eta horren adibide, erranen dut, EH Bildu duela urte haunitz identifikatu zuen kakotxarteko arazo hori, eta duela 12 urtetik EH Bildu alkatetzan dagoenetik arkitektua Baztango udaleko plantilla organikoan sartzea proposatu zuela. Uste zuelakoz, EH Bilduk, Baztango udalak arkitektu bat behar zuela, esklusiboki udalean lanean, Baztango herritarren eta Baztango udalaren beharrak asetzeko. Ez da behin saiatu EH Bildu, hurrengo legegintzaldietan ere saiatu da, arkitektua plantilla organikoan sartzen, arkitektua esklusiboki Baztango udaleko lanetara bideratzen, baino Baztango EH Bilduk ez du gehiengo osorik, jakina den bezalaxe, ez du izan, 3 legegintzaldietan, eta gainerako alderdiek ez dute hori babestu. Hori da arrazoi bakarra, gaur egun Baztango udalak bere plantillan arkitekturik ez izatearena. Ez EH Bilduk ez duelako nahi, baizik eta udalean egon diren gainerako taldeek ez dutelako nahi. Gauzak argi, hemen. Eta doike, Baztango EH Bilduk, iraganean bezala, etorkizunean, hoi bilatuko duela. Arkitektua, Baztango udaletxeko plantilla organikoan sartzea. Arkitektua esklusibotasunez Baztango udalerako lanean aritzea. Kusi dugu, hainbat alderdik, aurtengo hauteskundeetako kanpainan, programan, puntu hori sartu dutela eta pozten gara. Dudigabe pozten garela, izan ere, guk aspaldidanik egindako eskaera delako. Hortaz, espero dezagun, besa ematen badakute, azkenean lortuko dugula plantillan sartzea. Baina berriz ere nabarmenduko dut. Baztango udalak ez du arkitekturik gainerako alderdiek ez zutelako nahi. EH Bilduk beti agertu du nahi hori. Lehen ere aipatu dugu behar bada gai hau programa landu dugunean argi dago, etxebizitza huts haunitz badela Baztanen, era berean, etxebizitzarako sarbidea arazo bilakatzen da haunitzen dako, eta etxen kopuru handi bat hutsa dago, eta horiek zahar berritzea ahalbidetu behar da. Erran bezalaxe, Baztan hobetzen planarekin, pausuak ematen ari gara bide hortan, berroneratzeko, herriguneak berroneratzeko plan horrekin, azken finean horrek diru laguntzak ere ekarriko lituzke, diru laguntza gehiago ekarriko lituzke, etxe horiek berritzeko, eta hoi da asmoa, eta alokairuari dagokionean ere gauza bera erranen nuke, alokairua bulkatzeko pausuek eman nahian dago EH Bildu, azken legegintzaldi honetan ere, hortan eginda, diagnosi bat eginda, azterketa bat eginda, Baztanen dagoen beharrari behiratuz, etxe jabeak alde batetik, baina baita alokairuan bizi nahi dutenak bertzetik, eta pizgarriekin, nolapait ere, etxe jabeak alokatzera, etxe bizitzak alokatzera bulkatu da, Nasuinsaren eskutik ere, eta hortan jarraituko dugu, doike. Zaborari dagokionean, aipatu behar da, Baztango udalean hondakin sailetik, uste dugu azken urteetan lan handi indela, nabarmentzeko lana da, eta
hor daude emaitzak ere, ez, erraterako, ez gara lehiaketa bati buruz bakarrik ariko, baino organikopan, ez, estandarrak aitzindariak izan gara, Nafarroa mailan, erronka organikoaren bilketa areagotzea da, oiniken ere, errefusa aliketa gehien gutxitzea, eta bide honean gaudela uste dugu, egiten ari, denek, bastandar guztiak egiten ari garen lanari esker, baino ezin gara erlaxatu, Europako eskatutako kopurutik hurbil egonagatik, oiniken ez gara ailegatu, eta oiniken lanean jarraitu behar dugu, eta hori da gure asmoa. Udaleko hondakin sailetik egindako lana, nabarmendu behar da, ongi gara, baino, Nafarroan, erran bezala, nahiko puntan gaude, baino, ez gara horrekin konformatzen, eta hobetzen segitu behar dugu, Europako herrialdea aintzinatuetatik oiniken urrun gaudelako, eta gu ez gara, behiti behire egon behar, goiti baizik, ez? Eta hondakinetan, hortan segitzen dugu, edo segitzeko asmoa dugu. Hondakinen kudeaketak izan ere tokiko ekonomia sortzen du, baliabideak optimizatzeak hartzen du eta energiaren aurrezpena ere bai, ez? Dudik gabe garrantzitsua da hondakinak ongi sailkatzea. Eta bide hortan ere, lehen ere aipatu dugu, baina nabarmenduko dugu, hemendik gutxira iruritan, ez? Zaldubi industriagunean eginen den garbigunea, ez? 700.000 euro inguruko inbertsioarekin, uste dugu, hori ere, arras garrantzitsua izanen dela. Erdizi buruz haunitz solastatu de, azken urteetan, erranen dugu, ja 15 urte baino gehiago dira, baztanen erdizi buruz ari garela, eta ez bakarrik erdizko bazkaleku komunala nabarmentzeko. Gogoratuko dugu, erdiz dela, baztango bazkaleku komunal handiena eta oberena, eta 10naka, dozenaka, abeltzainek, aziendak, alatzera, urtero bialtzen dutenak, ez, hemendik gutxira, sartiko tuzte, ez, 100 abelburu, 100 azienda, erdizko bazkalekuan. Horri buruz baino, bertze gauz bati buruz, ari gara azken urteetan, ez, Magnesitas Navarrasek horregin nahi duen meategi proiektuari buruz, meategi proiektu hau gogoratuko dugu aspaldi bastandarrek errefusatu zutela, eta gogoratuko dugu 2008an Magnak nolapait ere behin-behinean bederen uko intziola proiektuari bastandarren kontrakotasuna zegoelako. Zoritxarrez, berriz ere, Magnesitas Navarras enpresa baztango bazkaleku oberenera etorri nahian dabile, eta baztandarren lurrak direnak, komunala den lurra dena, zilo bilakatu nahi du, zilo bat nahi du, zertarako, bera aberasteko. Hoi enpresa baten dako zilegi da, doike, berak etekin ekonomikoak lortu nahitu, eta hor aberastasuna kusi du. Baina, doike, baztandarren dako ezin da zilegi izan, baztango bazkaleku komunal handiena delako, baztandar guzien lurra delako, eta baztandarrek mendez zaindutako ondasuna delako. Ezin da onartu, enpresa batek, hoi ebastea. Hoi ebasketa bat da. Inposizio bat gainera, ze gauza bat da, hoi egin nahi izatea, baina bertze gauza bat da, nola egin nahi duten. Baztandarrak aspiratuz, zokoratuz, baztandarrak mespretxatuz. Baztango udala, baztango batzar nagusia hankapean hartuz, eta baztandarrek baztani buruzko erabakiak hartzea galeraziz. Argi eta garbi, hoi ezin da egin. Eta EH Bildu, doike, orain arte bezala, proiektu horren kontra agertuko da legegintzaldi hontan ere. Argi eta garbi, ambiguetate gabe. Ez bai ez bai galdeketa bai ez, kontra gaude. Baztandarren defentsan atrako da EH Bildu, erdizen kasuan eta bertze haunitzetan bezalaxe. Baztandarren aberastasuna delakoz erdiz, eta baztandarrek erabaki behar dugulako baztanen zer egin nahi dugun edo zer ez dugun egin nahi. Lotsagarria da, eta hemendik
aprobetxatzen dut errateko Nafarroko gobernuari deitzeko pesisa ez dezala onartu. Ez badu horren erantzule izan nahi. Aroztegia bertze adibide bat dugu, adibide berdintxua, zoritxarrez, bertze behin ere, herritarren asmoak zokoratu, herritarren eta erakundeen eskuduntzak alde batera utzi eta proiektu pribatu bat lagundu nahi izan dute. Gauza bera da, Lekauzko herritarrak behin eta berriz proiektu horren kontra agertu dira. Baztango herritarrak proiektu horren kontra agertu dira, galdeketen bidez, manifestazioen bidez, protesten bidez, alegazioen bidez. Ez dugu halako proiekturik nahi. Eta gauza bera, hala nahi izan ezkero, erranen dugu. Baztandarrak horren kontra agertu dira, baztanek 15 herri ditu. Aipatu dugu ere, ez dela etxe bizitza beharrik. 4.500 etxe bizitza daude baztanen eta 1.200 utxik daude. Hor egin nahi dutena da, baztango lurrak hartu, ja bere ganatutuzte, lortu dute helburu bat. Hor ja, diru puska bat irabazi dute, lur horiek birkalifikatuz, hori izanen zen, behar bada enpresaren helburua, baina 200 ez dakizen bat etxe bizitza egitea halako leku batean beharrik ez dagoenean eta zertarako eta norendako, hori ezin da onartu. Eta kasu honetan ere, EH Bildu horren kontra agertuko da, orain arte agertu den bezalaxe. Izan ere, momentuan geldirik dago, udalak eta herriak elkarrekin egindako lanari esker, eskutik jarraituz gero lortzen aldiren gauzak badirelako, eta Aroztegia adibide bat da, eta behar bada, orain lo dagoen gauza bat da, lo dagoen proiektu bat da, geldirik dagoela, iduridu, hemen dena akitu dela, ez gaitezen erlaxatu. Erdizekin gauza bera pasatu zen, eta 15 urte erandago, hemen gaude berriz. Aroztegiarekin espero dezagun halakorik ez gertatzea, baina halakorik gertatuz gero, lan egin beharko dugu horren kontra. Pixkat, azken galderetan eta aipatu dutena, ez? Udalak doike, ez du perfekzioan jokatu, ez delako existitzen perfekziorik, ez du perfekzioan sinesten, baino beti ere perfekzioaren bila lanean aritzeko gogoz gaude, eta orain arte ere hortan aritu da udala. Uste dugu, azken 12 urteoketan, EH Bilduk bederen lan handie induela, gobernu taldeak lan handie induela, eta ez bakarrik udalean. Udalak herriari tiraka lan egiten duelako, ez da hola zerbait burbuila batean bizi dena, eta lau lagun elkartzen direna. Udalak ere herriari kasu egiten dio, eta uste dugu lan handie indela. Beti daude gauzak hobetzeko, eta hobetzeko bide hortan, lehen ere errandut, bi begarritugu eta hago bakarra gehiago haitu behar da. Ina aintzinetik edo erran aintzinetik gehiago haitu, entzuteko pres gaude, haitzeko pres gaude, proposamenak jasotzeko, eta denen artean, hobetzen gateko. Biak lotuko nituzke behar bada, ez? Potentziala nik baztan bera aipatuko nuke. Baztan da potentziala, bere osotasunean, lurralde bezala. Hitze zaila da, adieraztea zer den baztan, ez? Mendez mende bere hortan mantendu den lurralde bat da, ez? Hori ere aipatu dut lehen, baina nabarmentzeko gauza da. Bere aberastasuna mantendu du eta transmititu du, ez? Mendez mende, arbasoz arbaso, belaunaldiz, belaunaldi, bere kultura, bere natura, aberastasuna. Lurralde mailan eta baita administratiboki ere, batzar nagusia horren adibide da, eta nik uste mantendu eta indartu beharko litzatekeela, ez? Hoi baita behar bada, gaur egun baztanen dagoen erakunderik demokratikoena batzarrekin batera, ez? Baina herria doike udalerrie herritarrek iten dute, herritarrik gabe ez da udalerrik, eta baztandarrek iten dugu. Orduen, baztandar guziek gara baztanen potentziala. Eta baztandar guziek
nolapait ere elkar entzunez, elkar errespetatuz, elkar lagunduz aitzen bagara, norabide berean aitzen bagara, hoi ikeragarrizko potentziala da. Erakutsi da, hainbat gaietan, eta hoi da helburua eta erronka ez da erresa, dudik gabe, baina denek elkarrekin alde batera inezkero, gauza hundiek lor daitezke, ez? Eta nik uste, hoixe dela potentziala, ez? Denen arteko kohesio hoi, ez? Sektorez sektore, elkarri aituz, elkarri lagunduz, elkarrekin gauzak adostuz aintzinetitea. Eta, bertze aldean, ahultasuna, justu kontrakoa eranen nuke, ez? Potentzialaren kontrajarri den zerbait, ez? Kohesio hortan arrakalak baldin badaude, kotxeak alde batera tiretzen badu, elkarraitu gabe, elkar lagundu gabe, kotxa bere aldetik, argi dago, ez baztanek, ez baztandarrek, eta ez da jausek ere ez duela funtzionatzen, ez? Behar bada, hori litzateke ahultasuna, espero dezagun ahultasun hori ez bizitzea. Pixket aipatu dutena, ez? Udala herririk gabe ez da jaus, ez? Udala ezin da izan zerbait independientea, herriaren gandik urrun dagoena. Haunitzetan administrazioa herria baino mantxoago gaten da, hori jakina da, ez? Baino herriak markatzen du, ez? Udalerria nora daien, eta udalak horren eskutik inbardu lana, nire ustez, ez? Parte hartzailea dudik ez, eta, azken urtetan ere hoi nabarmendu du udalak, ez? Prozesu parte hartzaileak indire, alorde ezberdinetan, solasaldiak, batzarrak, herriz herri ere, babesten dugu eta babesten segitiko dugu herrietako batzarrak, ez? Legitimoak dira, eta demokratikoak hor edozein herritarrek duelako eritzia emateko aukera, eta bide hortan jarraituko dugu dudik ez. Kusiko da, maiatzaren 28an baztandarrek erabakiko dute, gutiko behiti zein den bidea. Azken 12 urteoketan, hoiola da, EH Bilduk Baztango Ezkerrarekin gobernatu du udala, eta uste dugu funtzionatu duela, gauza unitz ongi indirelako. Hemendik aitzinez zer, ikusiko dugu. Gu beti erekie gaude, bertze alderdiekin solastatzera, gobernatzeko pres dagoen taldea, zerrenda aurkezten dugu udalera, jende konprometitua gara, konbentzimendu osoz aurkeztu duena bere burua, norbanakoen gainetik herria dagoelako, alderdia eta herria, eta EH Bilduk asmo sendoak eta proiektu aski garbi duelako. Orduen, gu horrekin aintzinetegaten saiatuko gara, beti ere, bertze alderdie gaituz, proposamenak batuz, eta ikusiko da. Ez ditugu bateak esten, beti ere, gobernu progresista bat lortzen bada, doike. Herritarren gandik hurbilago egoteko asmoa dugu, hori da helburua, azken finean udala, udal etxea, ez, denen etxea izan behar da, ez? Eta, bide hortan, uste dut, aintzinete pausuak ere emanen direla, hemendik gutxira, aurtengo aurrekontuetan ere gainera, hoi dagoeneko aurreikusia dago, herritarren gandik hurbilago egoteko, eguneko ohiko ekinbide administratiboak egiteko eta erreisteko helburuarekin udaletxeko, behitiko aldean, behitiko solairuen berrantolaketa lan batzuk inbehar dire, harrera gune bat, egokituko da behitiko solairuen, hor ja dagoeneko aurtengo aurrekontuen aurreikusia dago, eta administrazioarekin egin beharreko eguneroko ohiko tramite arruntetarako edo hoi ahalbidetuko da, eta tramite espezializatutakoendako goitiko solairuan eginen da. Horrek nik uste, aintzinez pausua suposatuko du egunerokoan eta herritarrekiko harremanean, eta etorkizunean ere, segitiko dugu albezain pausu sendoenak emanez, beti erreistu nahian herritarren ganako harrera hoi eta herritarren ganako harreman hoi. Eta behar bada etorkizunera behire, jakina da ez, udaletxea goizez, erekitzen dela,
garai batean, laumat goizetan eta ere uste dut erekitzen zela, gaur egun astenetik ostzialera eskaintzen du zerbitzua, baina behar da ikus daitekez, jakina da unitz ere lanian aritzen direla goizez, eta igual atxalderen batean, zerbitzuren bat eskaintzea edo ikus daiteke, aztertu daiteke. Urtetan zehar EH Bilduk erakutsi du, ez? Alderdiaren gainetik, norbanakoen gainetik herria jartzen duela, kasu honetan baztan jartzen duela, eta helburua herritarrak hobe bizitzea, ez? Kasu honetan baztandarrak hobe bizitzea dela. Baztan sozialki justuago bat, iraunkorrago bat, inklusiboago bat, berdinzaleago bat, helburu duela. Bide hortan, ondoko 4 urteetan ere, jarraitzeko asmoa du, baztango EH Bilduk, zerrendan berria da, berritu dugu, baina beti ere aitzinekoen lana eskertuz eta miresmenez kusiz. Izan ere, azken urteoketan, jende unitzek lana indu, lana handie indu, eta miresmenez behiratzen dugu lan hori ere. Guk bide hortan jarraitzeko helburua dugu, gure konpromisoarekin, gure konbentzimenduarekin, eta konpromiso jartzen dugu baztanekin. EH Bilduk proiektu sendoa dolako Gibeletik baztanerako, baita eskualderako ere, Nafarroa eta Euskal Herrirako oroar. Gauzak argi ditugu eta gainera hitzekoak gara. Halaxen erakutsi dugu, errandakoak itentugu. Eta aurten ere, hala inen dugu, baztandarrek babesa ematen badakuzue. Segur egon, hor egonen garela, entzuten eta iteko prest. Bozkatu EH Bildu.